Argazki hau da, hain zuzen, urtea dirau atera nuela, Zarautzen aterata dago. Eta hemen daude Joseba, Arantxa eta Aritz, hau da, emaztea bi semerekin. Emaztea ikusi dugu argazki horretan, 72an eskondu zineten, Bai, ezta? 72an eskondu ginen, Loiolan, irailaren 7. Eta ezagutu, noiz? Ezagutu lehenagotik ezagutzen nuen. Hain zuzen, nire anaia bat, nire anaia zaharrena, Tomas, Arantxaren aizpa batekin eskonduta zegoen, eta handik ezagutzen nuen. Joseba eta Aritz, Bai. bi seme izan dituzu. Bai. Bata Joseba jaio zen 1979an jaio zen, eta Aritz 1972ko San Miguel egunean. Bueno, ikuslentza Joseba ezaguna izango da, Bai. kazetaritza munduan hainbat urte eman dituelako, Bai. telebistan ere lan egin duelako, Bai. zure aholkuz edo zu bultzatuta sartu zen mundu horretan? Josebari askotan izan nion, egin zazu beste dozer karrera, ze sufritzeko bat nahikoa da familian. Eta ez zidan kasuarik egin, behar zeukan kazetaritza eta komunikazio hori eta zeukan buruan, eta hor segitu zuen. Josebak uste zuen ETB-tik aldegitea erabaki zuenean, beste lan bat eskaini zioten, da ara joatea erabaki zuenean, egun batean izan zian, aizu, zuekin itzen behar dut, baina baldintza batekin, ez asarratzeko baldintzarekin. Da, ez nekien ez zerta itzein behar zidan, baina esan nion, aizu, baina zorion nola nire hartu duzun erabakiagatik. Eta... Ordan ez daukat itzein berri. Eta esan zian, beste espresio bat esan zian, cabron, y lo sabía. Bueno, biloa aipatu duzu, biloa bakarra daukazu. Bai, biloa bakarra. Telmo. Telmo, bai. Zer dela, eta hori, Zumaiarren izena da. Bueno, hain zuzen, Telmo izena jartzen erabakia Josebarena izan zen. Joseba da, bere aitapuntekoa, eta berak erabaki zuen, berak lagun bat bazuen, Telmo, hain zuzen, Telmo Rodríguez Hernandorena. Hola. Kaixo, Hementxe daukagu, Telmo. Kaixo, Telmo. Qué casualidad. Lehentxo kontatu digu, zuk ere kazetari izan nahi duzula, baina bera hor oztopoa jartzen ari zaizula. Izan nahi nun. Iritzi aldatu duzu, berari esker. Nik uste iritzia aldatu arazi diela. Ze hemen dakaola familia, periodista familia bat, hola, bea, bere semia, ez? Ta, hori, kuriosua da, kasetaria dian denak esateuela, ez dara izan behar kasetaria ez ikasteko, eta hori, klaro, pentsatu araziteo esatezu, joder, será por algo. Eta hori, bueno, beste zerbait. Ia, Pedro Marikiaz esango lizuken. Ba, nik ere gauza bera esango nizuke. Beraz. Baina behar bada, gaur egungo gazteak ezagututa, kontrako esango nizuke, egiteko, da orduan igual esenuke egingo. Gaur egun, lanez gainezka zabiltza, naiz eta 2003-tik, ofizialki erretiratuta egon. Erretreta hartuta. Bai, hoxe. Alde batetik Auspoa taldean nago, bestetik Euskaltzaindiko herri literatura batzordean nago, eta gero beste aldetik, beste zerregin asko ere gelditzen zait, eta garbi daukadana gauza bat da. Ezer egin gabe ez naizela egongo. Azken urteotan, ohorezko sariak jaso dituzu. Bueno, hori zahartzaroaren kontua da. Ohorezko sariak, ez dakit, ohorezko Ricardo Arregi saria, ohorezko Euskaltzain, ohorezko ez dakit zer da. Hori zahartzaroaren kontua da. Telmo, zer erakutsi dizu Josemarik? Nik uste gauza desberdin asko ditula, eta orduan egia da gauza batzutan gehiago sakondu dela bestatzen baino, hain Euskaltzain dian eta hori giltzea, eta kuriosua da, ze igual lagun asko esate dizu, Euskaltzain dian egon da zure aitona, zure mesede, seguru Euskaltzain dian sortzaile izan zala, arau pila bat erakuste izkizula. Ego kontutan azteza eta etxian ez du hitzaiten euskera bat, nik ez diot inoiz entzun euskera batuan hitzaiten. Baina horako, Etxean noski. azpeitiko euskera hor ikuste zaio, beti sartzen, baina gero hori bai, oan iteitun lan hori danak, paiazokeia horiek danak, gero pasatzeitu, familia nola, bera, hau basarri buruz idatzitako liburua, hau ez dakizenei buruz, hor danak apalian jarrita daude, irakurrita ez, baina jarrita bai, jarrita badaude. Eskerrak egia esan duen, irakurrita ez, baina apalan jarrita bai. Euskera izan da zure bizitzaren ardatz, nolabait esateko. Bai. Etorkizunari begira, baikor zaude? Behin Manuel Ekona zaharrari galdetu nion, zei pentsatzen duzu euskararen etorkizunari guzta elkarrizketa batean Oiartzunen bere etxean. Eta gelditu alazi egin zidan. Gelditu esan zian. Eta esan zian, etzakidazula galdetu horri buruz asarratu ingo naiz da. Zera zan oso ezkorra zan. Nik alderantziz pentsatzen dut euskarak iraungo duela, eta ni eta Telmo eta bizigeran bitartean iraungo du. Bueno,
76 urte dituzu, eta lehen esan duzu, oraindik gelditzen zaizkizula gauzak egiteko, eta Asko. egin gabe utziteko gauza batzuen damua baduzula. Egunen baten nire autobiografia egingo dut, idatzita daukat asko, eta nahi diate argitaratu, baina pretentzioso xamarra iruditzen zait, eta hor... Telmoren izenean jarri? Telmok, egin balu bezala. Bai. Preste hongo zinen. Idazteko, Idazteko, benetau idatzita. Zure izena jartzeko. Bion artean. Zure izena Bion jartzeko. izena. Baina izena jartzeko problema, eta gero, horren dirua jasotzeko ere balin bada, ningún problema. Problemik gabe. Ni bihar bertan. Gazteak, Materialistak. Bizkor datoz.